Eta bagai, gaur, asteartea da. Eta baietz da, eta gerrari berriz ezetz, ala bai. Tankeak hemendik, tankeak handik. Santurtzin, hainbeste jendeik ies egin zuen portu berberetik A ekipoa, A team, eta gainera bertan tankeak aurrera eta atzera bakarrik ez, gerraren aurkako mugimendu ere bai. Gerrarik ez! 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 Kanpora! Kanpora! De aquí, de allá, Errusiaren erasoa eta NATOren politika espansionista gaitzesten ditugula. Baita, egun Europako gobernu guztien gero eta militarismo handiagoa ere. Ukrainako herri langileari elkartasuna adierazten diogula eta Errusian eta Europako gainerako herrialdetan gerrari uko egiten dioten emakume eta gizonen alde gaudela. Ukrainara armak bidaltzeari uko egiten diogu. Izan ere, gertakariek erakusten dutenez, horrek gatazka gainditzeko eta Europa Errusiarekin gerrara bultzatzeko baino ez du balio. Eta Espainiar estatuko gobernuari exigitzen diogu ahaleginak egin ditzala bere halako su-etena lortzeko eta Europa erdialdean bakea sustatzeko. Eta Bilbo handitik oso urrun ez, etxerik gabe, kalean bizi zen lagun bati eraso egin diote, eta hori ere albiste dugu gaur. Eta Araba aldera bagoaz, oraingo honetan. Geu, Afrikarrok ekimena gaur ere albiste dugu, izan ere, aizue, akaso aniztasunaren kontua pixka bat alde batera dutzen dugun, arren, erdigunean jarri beharreko gaia bada, gero eta gizarte anitzagoa eta zabalagoa garelako. Zuzen ere, azal koloreagatik, ala ikuspegi dota jarrera goitik bera matxisten gatik, asko ezeroso egon beharren ere izaten gara, non eta
txotx garaian, txotxaren katedralean, baizue gauzak eraldatzen segituko dugun honetan, Hernanin kanpaina aurkeztu dute, halakoetan gehiegikeriaz jokatzen dutenak akaso sagardoaren eraginez? ¡Ey! Ya vale. Eta nola geratu zarete? Ez da ez beraz sagardoaren eragina edota alkohola duen edari batena edota oroar edozein motatako sustantzia ondokoa ezakit, eraso, ez eroso jarri edota norberen espazio intimo horretatik gainerakoen gainetik pasatzeko. Aizue, ondo pasa, baina pasa gabe gure amak esaten digun moduan, baina jokoan aritzeko nahi ere ekartzen digunek. Eta zenolako jokoa? Emarin jokoaz hitz egingo dizugu gaur. Izan ere aplikazio bidez Emarin sartu eta bertan aurkituko duzu, zer edo zer interesgarririk. Aplikazio bidez zer ezagutuko dugu Emariren eskutik? Ba ikusten duzue emakume ezagun eta batez ere ez ezagun askoren berri izateko bidea izango dela joko hau. Eta esango duzu eta nola jokatu joko honetara? Bai, aplikazioaren beharra badago, bertan sartu, eta ikusiko duzue aukera ezberdinak ditugulak besteak beste hainbat galdetegi erantzuteko. Labur bilduz, egunean behin, baina emakumeon ikusgarritasuna garatzeko joko batean bilduta. Uste dut horrela hobea azalduta garatzen dela. Eta hauxe ekarren egin izuen. Ez ahaztu, beraz nahi duenak, badauka gutxienez jakimina izan da bertan saltsatzeko aukera, edota zergatik ez, jokoan buru belarri sartzekoa. Eta ikusgarritasunetik irisgarritasunera eta sintonia nola esan patxadatzu batzuen eskutik, izan ere, aizue, tranbiak eta slow bizitzak ere badute zerikusirik, ezta? Eta autoa pixkanak alde batera uzteko aukera hori, bizikletaz edota tranbia bezalako, bazen ekiten Donostian bere garaian tranbiarik ere bagenuela, desagertuta dago noski, baina Gasteizen berreskuratzen ari dira, Bilbon egin duten bezalaxe. Eta, udalak egin dituen ekarpenak nahiko, ondo etorri dira proiektu hau betzeko, eta espera dezagun errealitatea izatea ahalik eta azkarren. Eta goazen Lapurdi aldera gogoan duzue, armagabetzearen ekintzaile hainbat eta hainbat auzipetu zituztela eurak bakarrik ez, tira, gizarte oso bat auzipetzeko jokaldia tartan egon arren, esan genezake honezkero auzi honen amaiera ere heldu dela, eta azken hamarkada luzeetan euskal jendarteak eta bereziki Ipar Euskal Herrikoak botatako hor dago politiko erraldoi baten lotutako auzi politikoaren amaiera.
Bat egiten dugu. Persona hauek haragitzen dituzten baloreekin, pentsatzen dugulako beraiek egiten ari dira, beraiek defenditzen duten filosofia eta beraien ekimena, benetako bakebide bat irekitzeko aukera ematen duela gure gizartean, gure herrian. Eta Iruñan berriz, parlamentuan badakizue torturak hamarkadetan izandako erabilera eta batez ere bilakaera eta jendartean utzitako arrasto sakona ikertzen segitzen dutela. Eta horri buruz aritu dira gaur hain zuzen ere, ikerketa horien emaitza zenbaitzuk behintzat, parlamentuan bertako ikerketa batzordean aurkeztu dituztelako. Sortuko litzaidake aitortza hori izatea, bai gizarte maila, ez instituzional mailan, onartzea hau egin dela eta egin delagatik, ez? Orduan hori garrantzitsua dela iruditzen zait. Gaur baietz da edo bai da legeari buruzko eguna dugu, baita gaur ere. Zergatik halako itzulipurdiak emakumezkoei zuzenean eragiten dizkiguten lege edota araudiak tartan direnean. Aborto eskubidea konstituzionalean eta kongresoan berriz, baietz da lege polemikoa esan dezagun, polemikoa. Beste behin ere, emakumeonganako eraso, abusu edota bortxaketa edota aurkakotasun sorta luze bat legez zigortzeko jarrabideak jartzen dituelako. Besteak beste, ez ahaztu, La Manada auzipetu batek eskatuta ere, Nafarroako auzitegiek ez diotela beratu nahi izan ezarritako zigorra, beraz, benetan lege honek baote ditu zulo edota ihesbide horiek ala epaileak dira hemen matxistak. Ikusiko dugu zer gertatzen den datozen egun eta orduotan. Lo que hacemos es aumentar las condenas y acotar, reducir la horquilla de esas condenas para que sean más ajustadas, y también les garantizo que no tocamos el artículo del consentimiento. Que esa modificación planteada no sea una chapuza 2 y resuelva definitivamente el gordo problema generado por esta iniciativa. Es incomprensible que quieran volver al Código Penal de la Manada con los votos del Partido Popular. Para que no haya margen e interpretaciones muy diversas dentro de los tribunales. Si esto se consigue y se mantiene el tema del consentimiento, pues votaremos a favor. Plaketak egin nahi balin badira, gu ados egongo gara beti ere muina, legearen muina ez bada ikuitzen. Izan ere,
abusua eta bortxaketaren arteko ezberdintasun hori non ote da. Tira, legeak interpretagarriak izan daitezke, baina emakumeenganako erasoak egiturazkoak direla, hori eztabaida ezina da, beraz legez eta komunitatez babestu beharrekoa zalantzari gabe. Eta Nafarroara berriz ere atzera itzuliko gara, Iruñean. Ez dira, gustora hainbat eta hainbat herritar, hiritar eta mugimendu izan ere, Maia Jaunaren agindupean bizitza ez da gauza erraza, debekuak hemen eta debekuak han izaten direlako. Baizue, guztion Iruña ekimena aurkeztea edo behintzat sustatzea lortu du Maia alkateak, dagoeneko jotekoa den alkateak. Bildu gara hemen, guztion Iruña para todas plataforma aurkezteko, duela hilabete batzuk biltzen hasi ginen, gu guztiok udalaren partetik ekimen desberdinak aurrera emateko baimenen debekua edo aldaketak jaso genituelako, eta justo ere aurreko astean auzoak plataformak jaia jende aurkeztu zuenean, mahai gainean jarri zuen udalak jaietako, ekimenak eta jaietako, auzoetako jaiak aurrera emateko jartzen zituen trabak, guk gaur auzoak plataformaren testigoa hartu nahi dugu, eta plataforma hau aurkeztu denen artean, erantzun amankomun bat emateko udalaren debeku guztiei. Badakigu irrikaz zain izango zinetela, gure kazataka edota kolpez kolpe pediaren azken kapitulua ikusteko, izan ere, bai, badator eta hemen da kazataka pedia Jenny López lankidaren eskutik oraingoan argia sarietan. Kazetaka pedia, euskaldunak frogan jartzeko tartea. Zeri buruz dakite euskaldune? Euskaldunontzat kultura garrantzitsua alda? Guzti hau jakiteko? Ikertzera zeragoa. Usurbilgo atzega jauregian gaude, zertarako? Azken sari presentziala, azken sari banaketa presentziala, nola zizaza? 2021-an. Oso, presentzialak, gogoratu pandemia izan dugula. 2019 orduan edo 20 bertan. 20 edo 20. Oso, zenba garren edizioan gauza? Ikusi era, ikusi? Pantaian? Jode, txori bat. Hogeita mala. Hogeita mala garren txari batak eta edizio. Ni aurreko etorri zalonean. Argia sarietako zenbagarren edizioan gaude. Hogeita mala. Ez da izango hor jartzen duela. Gora Euskadi askatuta! Itxu etxera? Eta malau. Oso, ondo! Nik ez dutzen zer esan. Seguro nik urteak baino gehiago. Maturteko zuz? Hogeita maila.
Bai. 34. Ia, nork egin ditu gaur banatuko diren eskulturak? Hori behin behitxe bidat. Anjon Mendizabal. Ondo, no konbidatu dut. Argiakoak, zein. Norkia, erakutzi kamarari nor da, argiakoa? Rubia hori. Argiak laritzen da, ez da? Eta berak konbidatu dut zu. Telefonuz deitu zean da. Jo imeile behar zean. Eta zeraitzi konbidatu dut zu, nortan? Aspaldiko arpidu nara ez zelako. Amigo, zemat urte dara oso arpide bizitzen? Beste, baina berroita urte gora igual. Zori asko, zenbat sari banatzen dira gaurkoan? Bost. Bat gehiago? Bat gehiago? Sei, da? Bost? Sei dire? Oh my god, argiako batek baino gehiago. Sortzi uste dut. Pigitzia? Sei. Osando? Sei. Zeintzuk dira? Prensa. Ikusezunezkoa. Merezimenduzkoa. Bat dago, kampaina. Ez da ikizkia. No, baina, zeitzila. Bale. Zuri. Zatozte Kolpez Kolperen YouTube kanalera, webgunera, edota aplikaziora, zergatik ez gera eta nekatuko hori dena zuei gogora ekartzen eta bagoaz, azken txampa honetan, azken ailpuak eta kultur atalera jauzi eginda gainera, sintonia, boteretsuek lagunduta. Hasteko eta behin, antzerkiari erreparatuko dugu izan ere egunotan, Zaldibarko urteurnarekin batera, badakizue, hondamendia antzeslana, hemendik araibili dela, Gasteizen ikusteko aukera duzue oraingo honetan. Bai. Zatozte? Hasten da hori Zaldibarko luiziarekin, kriston tragedia izan dena, beste tragedia bat gehituko zaio dena pandemia, eta hori dena biribiltzeko izango da iauteriekin, ea nola berrasmatzen dugun elkarbizitzen. Iragarri dizuegu sintonia indartsua zekarrela hondamendia antzeslanak eta bukatze aldera azken geltokia berriz Gasteizen bertan, Labe Gazte Laborategia.
sorkuntzak gazten beharra duelako eta kultur transmisio horren katebegiak ornitu beharra daudelako eta Araban ez talakorik falta gazte laborategi hori ere, labe laborategi hori ere horren adibide izango dugulako. Gu bagoaz, baina bagoaz aske eta libre Izaroren eskutik. Aio, bihar arte. Mirada bat kalean, bitzi txusiren artean, irrifarre konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela beste egiten ari. Ez esan baietz, ez esan baietz, ez esan baietz. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzen nauzunetan. Aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen izango naizkemen. Ukitzen den gorputz oro, mintzen den bihotz oro da nirea. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Amaitu da eliza, luzeegia da zure krimenen geriza.